Urrengo izlaria eta nazi laraina gara, bera polimaren zentator, dio erikustan ikasketak egin ditu, eta bere proiektuan material egiten dizenteak, eta egunen errezenerazioan duten garantia zentzen dut. Itzaldi motzonetan, eman egin zuet bukaeran aurku zeran bat, ez? Baina, hortako lehenengo errepasatu behar dugu nire iritzia akademikoa hola, pixkataz. Nik 2008an erabaki nuen ingenieritza mekanikoa ikastea, momentu horretan asko gustatzen zaiten ba, fisika, gauzatara zuten atzuten, desmontatu gauzat, hala, marrazketa tekniko bat abar. 2008an bukatu egin nuen eta industrian ana egiten hasi nintzen. Bertan, ikusi nuen etzala netzak. Nun nire burua hor ikusten, ez? Eta erabaki nuen, petu gustatzen zen zait ikastea, orduan erabaki nuen material, master bat egitea, material horrela duen ingenieritzan. Master hori egiten nuen bitartean, industrian lana egiten jarraitu nuen, eta berriz ikusi nuen, ba, etzela netia. Gero, COVID-a jatu zen, eta bertan, erabaki nuen, ba, pixkat nire burua pixkan gehiago espezializatzea. Hemen master honetan egin nuen nire master amaierako lana biomaterialetan, biomedikuntzako aplikazioetan erabiltzeko, eta beraz, erabiltzen nuen ba, master bat egitea online ingenieritza biomedikoan oinarrituta, ez? Master honetan eduki nuen aukera praktikak egiteko biosmarte taldean, polimaten eta biomagunarekin kolaborazioan, bertan, materialen sintesia egin nuen, material desberdinak prestatzeko, bioinprimaketa prozesu desberdinak ere erabiltzeko aukera egin nuen, material zurrunekin modelo sortzeko, gero material dibuñagoekin gelatinaren antzekoak zelulekin batera hainbat modelo zelularrak sortzeko, eta aurten hasi naiz, ba, nire doktoretza ikasketekin bitalde hauetan ere, une ingenieritzaren arloan oinarrituta. Baina, ulertzeko zer da une ingenieritza, zer da egun bat? Ba, egunak gorputzean zelulak geruzatan edo toka ordenatu egiten dira. Egun hauek ere, beraien artean organizatzeko edo ordenatzeko gaitasuna dute organoak sortzeko, eta enorba dugu zer dira organoa, bezurrak, bihotza, burmuina edo tazara. Egun hauek, gaixotu egiten dira bizitzaren momentu batzuetan eta generalean egun hauek ez dute beraiek bakarrik erregeneratzeko aukerarik. Puntu horretan sartzen da egun ingenieritza. Gaur egun zientzian eta investigazioaren esparruan indar handia hartzen ari da. Bertan kombinatzen da materialen zientzian diseinatzen dugun guk behar dugun materiala kontutan aukita ze egun nahi dugun erregeneratu zerurekin kombinatuta eta biofabrikazio prozesu ezberdinak erabilita, adibidez, irude inprimaketa, konponbide arrakastatxuak ere. Nire proiektuan adibidez, kartilagoaren erregenerazioan zentratzen da, ez? Eta bertan, zer egiten dut, erabiltzen ditut biomaterial batzuk, gelatinaren antzekoak, zerurekin batera kombinatuta kartilago artifizial bat sortu alizateko irude inprimaketa prozesuak erabiltzen. Beraz, zein da ondorioa, ze esan nahi zuten nire itzaldi honekin? Ba, ikusita nena zen ditzen, ez? Pixka bat ingenieritza zikin batekin, makinetan, oinarrituta eta hola, eta goain hain naiz ingenieritza gardio batean, ez? Biomedikuntara bideratuta. Hemen esan nahi dizuet, da, azkenean hemen selektibitatearen eta gero egiten dute erabatzea, eta askotan oso zaila da, ez dakit guzti gai dugun, momentu bateak, momentu hortan zehozen nahi dugu, zehozen interesatzen dugu, baina urteak pasatan beste gauza bat interesatzen zaigu. Orduan, hemen esan nahi zuten da, ez edurrik edurtzeko, aldatzeko, probatzeko, eta denak probatzeko. Azkenean, erabakitzeko, probatu egin bat da. Eta aldatu behar bat ez dute, aldatzeko. Eta bon, hau da nire izan dira, gero galdera mazara zatzen dira.